Kaixo, ikusentzuleak, herritarren artean kezka iturri nagusi den gai bat ekarriko dugu gaur erdigunera, etxebizitza. Etxebizitzen auzia arazo bilakatu da gurasoen etxetik irten ezinda dauden milaka gazterentzat. Garaizaiak gazteentzat, baina ez bakarrik herritar askok dituzte zailtasunak etxebizitza bat jabetzan hartu edo alokairua ordaintzeko. Astera doa berbagai saioa. Denis Itxaso, Eusko Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agendako sailburuarekin jorratuko dugu gaia. PSE alderdiko donostiar politikariak ekainean hartu zuen kargua. 2020tik ordura arte, Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan zuen ordezkaria izan eta gero. Denis Itxaso, kaixo eta ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Etxebizitza da, herritarren kezka nagusietako bat eta zapatuan bertan etxebizitza eskubidea aldarrikatzeko manifestazioa izan zen Bilbon. Bat egiten duzu gizartean dagoen egonezinarekin? Noski baietz, nola ez. Nik uste dut gaur egun elkarrizketa publikoan dagoen arazo badala, jende askok pairatzen duen arazo badala, gero eta garestiagoak dira alokairuak, etxebizitza bat erostera joan ezkero ere hipotekan sartu alizatea ez da bere garai baten egiten zan bezain erreza. Eta arazo guzti horrekin eta etxebizitzak daukan eskasia eta garestitasuna ikusita normala da, ezin egon hori egotea ez. Beste gauza bada, hortik aurrera erakundeok zer egin behar dugun, ez? Eta nik uste dut hortan, bagian ez gatozela bat, bertan esan ziren hainbat gauzekin, zen nik uste dut gaur egun, bai estatuko etxebizitza legea, eta baita Euskal Autonomia Erkidegoak legebiltzarrean 2015ean onartu zuen legea baliagarriak direla, eta oraindik ere esprimitu ditzakegula lege horiek politika publiko gehiago egiteko. Lurzorua behar dugu, baliabideak behar ditugu, eta ausardia behar dugu erreformak egiteko. Eta nik uste dut Eusko Jaurlaritzak gai izango gerala, gobernuak gai izango gerala, egoera honi segurazki buelta emanez, baino bai neurri batean enkauzatzeko edo bideratzeko, ez? Etxebizitza legei egin diezu referentzia 2015ean onartu zen EAEkoa, ordutik dago indarrean, baina zer aplikatu da praktikan, ze aurrera pauso eman dira lege horri esker? 2015eko Euskal Etxebizitza legea aitzindaria izan zen, batipat onartzen zuelako Euskal gizartearen etxebizitzara duin batera izateko eskubide hori. Espainiako Konstituzioan agertzen den eskubide bada, baina gero ez da inoiz hori egingarria egin. Eskubide hori egingarria egiteko Euskal legeak egiten zuena zen batetik esan biztanlegoak baduela etxebizitza duin bat izateko eskubide hori, eta hori gauzatzeko tresnak ipini. Besteak beste, nola gai ez geran, tamalez, etxebizitza publiko babestu nahikoak eukitzeko jende guztiari, merezi duen jende guztiari emateko, diru laguntzak antolatzen dira. Orduan hor, badago prestazio ekonomiko bat, gaur egun iaia 40.000 biztanlek jasotzen dutena Euskal Autonomia Erkidegoan, Espainiako beste erkidego inuneetan aplikatzen eztan diru laguntza bat da, eta momentu honetan 80 milioi euroko aurrekontua manejatzen dugu, kudeatzen dugu urtero prestazio horretan, ez? Horrek zer esan nahi du? Merkatu librean alokairuan dauden biztanleek, hiritarrek, ez badukate diru sarrera nahikoak alokairu hori ordaintzeko, orduan diru sarrera edo prestazio hori jasotzen dute. Eta baita ere, gazte lagun bezalako diru laguntzak, gazteentzat espreski diseinatutak daudenak, 300 euroko diru laguntzak jasotzen dituzte, jasotzen dute, alokairuan dauden horiek, alokairu libre hori ordaindu ahal izateko. Beste gauza asko daude, etxebizitza lege horretatik eratorrita, baino agian nagusiena, deigarriena, ausartena hori da, ez? Diru laguntzak ematen ditugula, baldin eta etxebizitza babestu bat ematerik ez daukagun.
Kasuetarako. 500 milioi euroko muga, gainditzen du lehen aldiz zuzentzen duzun sailaren datorren urterako aurrekontu proiektuak, zeintu izango dira zutabe nagusiak? Bueno, zutabe nagusiak guk gure gobernu programan agindu duguna da legealdi honetan 7.000 etxebizitza, alokairuzko etxebizitza berri eraikiko ditugula Euskal Autonomia Erkidegoan, eta horretarako gure aurrekontuak egokitu egin ditugu. Besteak beste, gure sustatzaile publikoari, bisesari, agindua eman diogu administrazio kontseiluan dagoeneko, urtero 500 etxebizitza berri eraikitzen hastetik, 750 etxebizitza berri eraikitzen hasteari eskatu diogu, eta horrek abiadura ja arindu egingo du, bizkortu egingo du, eta hori seguraski da aurrekontuetan aurreikusten den partidarik nagusiena, baina gauza gehiago ere badaude. Gure dirulaguntzak tamalez gehiago izan beharko dute jende gehiagok eskatuko duelako, behintzat hori da guk aurreikusten duguna, eta horretan ere partidak igo egin ditugu. Baina bestetik ere esango nuke bizigune bezalako intermediazio politika batek, horrek esan nahi du guk jaurlaritza moduan merkatu librean dauden etxebizitzak hartu eta etxebideko erregistroan dauden eskatzaileen mesedetan jartzen ditugula, eta horrek esan nahi du jabeek beste segurtasun maila bat daukatela, hilero diru errenta jasoko dutela segurtasun osoa dute, etxebizitza behar bezala berreskuratuko dutela behin alokairuzko kontratu hori bukatzen danean, eta bar, berma guzti horiekin bizigune bezalako programa batek ere hazkunde bat izango du, behintzat hori da gure asmoa, gure helburua, gaur egun 7.700 etxebizitza kudeatzen ditugu modalidade horrekin, eta 8.500 etxebizitza kudeatzera pasatzen nahi dugu. Horiek dira momentu honetan aurreikusten ditugun neurri nagusienak aurrekontu horrekin. 550 milioi euro izango ditu aurrekontuak, inoiz baino altuagoa izango da, etxebizitza gehiago egiteko, diru laguntza gehiago emateko, eta lurzorua ere erosi ahal izateko. Etorkizunera begira, lurzoruaren nolabaiteko erreserba berezi bat egin nahi dugu, ze gaur egungo beharrei erantzuna eman behar diegu, baina etorkizuneko beharrei erantzuna eman ahal izateko ere lurzorua behar dugu. Lurzorua behar du jaurlaritzak etorkizuneko garapenak bermatu daitezen. Egingo diren, babestutako etxebizitzak hori bai, hemendik aurrera alokairuan emateko izango dira guztiak, Bilbon, Zorrotzaurren, aurkeztu zenuten, salmentarako izango den azken promozioa. Bai, izan ere hori da etxebizitzaren Euskal Legeak, 2015ko Euskal Legeak agintzen duena. Aspalditik ari gera alokairuzko etxebizitzak egiten. Gertatzen dena da, bakar batzuk gelditu zirela 2015ko lege horren azpitik edo atzetik, eta horregatik behartuta geunden, baita hemen Arrasaten ere gertatu izan da, azkeneko 3 promozioetatik bakar batek ere jabetza modalidadean saldu genituela, lege hori baino lehenago planifikatuta zeudelako. Baina orokorrean guk gaur egun aspalditik, jaurlaritzak eraikitzen dituen etxebizitza guztiak alokairuan gero ematen ditu, eta alokabidek kudeatzen ditu. Hori da Euskal Legearen beste ezaugarrietako bat, beste autonomia erkidego batzuetan egiten ez dana. Uste dugu justuagoa dela, ikuspegi sozial batetik askoz ere logikoagoa dela, botere publikoek egiten dugun esfortzu hori gero alokairuan izatea, ez jabetzan izatea. Azken batean jabetzan danean, norbaiti tokatzen zaionean, gero bere egoera ekonomiko aldatu edo ez, berdin dio, etxebizitza hori bere jabetzan dago, eta uste dugu hori ondare publiko badala, etxebizitza publiko hori ondare publiko badala, gure azpiegitura sozialik importanteena dela, Euskal Autonomia Erkidegoan daukagun azpiegitura sozialik importanteena, diot, etxebizitza parkea, ez? Ordan hori uste dugu jabetza jaurlaritzarena izaten jarraitu behar duela, baina alokairuan ezarri merkatuan etxebideko erregistroan dauden eskatzaileek denbora batez gozatu dezaten, eta bere egoera ekonomikoa aldatu ezkero, alokairu
publikora edo librera edo ja salerosketa merkatura joan daitezela, baina azpigitura hori, etxebizitza hori benetan errenta jakin baten barruan dauden pertsonentzat dedikatzea dela, dedikatu behar dugula uste dugu. Eta horre guztiak lagunduko luke 18 eta 34 urte bitarteko gazteen emantzipazio tasa ere igotzen, ezta? Izan ere gazteen Euskal Behatokiaren datuen arabera, 2023an gazteen herena, 33,5 zegoen emantzipatuta, 2011tik 23ra 10 puntutik gorako beherakada izan du tasa horrek, eta okerrezpanago helburua da 2030era begira 50%era ailegatzea, ezta? Bai, eta hori da segurazki jaurlaritzari gehien kezkatzen dion datuetariko bat, ez? Emantzipazio tasa oso berandu, hondikan ertaina oso berandu daukagu, eta horretarako hainbat neurri aprobatu ditugu eta ezarri ditugu gobernu programan, ez? Bata da, leheno komentatu ditudan 7.000 etxebizitza horietatik 50% erreserbatuko dugula 36 urtetik berakoentzat. 50%, alegia, 3.500 etxebizitza egingo ditugula espreski dedikatuak 36 urtetik berakoentzat. Bestetik, zuzkidura bizitokiak deituriko alojamendu bereziak ere egiten jarraituko dugula, espreski gazteentzat eta 5 urtetan bakarrik erabili izango dutenak. Pertsona horiek egon beharko dute 3.053.000 euroko diru sarreren tartean, eta 5 urtez egongo dira gehienez, 5 urte horiek pasata gero beste batzuk erabili ditzaten. Ez dute inoiz bere errendaren 30% baino gehiago ordainduko, eta horrek errestu egingo luke emantzipazio prozesu hori. Importantea da, azken baten emantzipazio tasa horren atzetik ere gai ekonomikoak eta bere badaudelako. Zenbat eta beranduago emantzipatu, gero eta beranduago ere lortu halako independentzia ekonomiko bat, estabilidade ekonomiko bat, eta hori importantea da sustatzea, eta horretarako jakina da etxebizitzaren faktore horrek berebiziko garrantzia duela. Zuzkidura etxebizitzak aipatu dituzu eta bada, ez da, halako promozio bat egin duzu Arrasaten bertan, aldi baterako alokairuko 12 etxebizitza dira, 35 urte zazpiko gazteentzako, Garibai etorbidean, sindikatuen etxea, bezala ezaguna den eraikinean egindakoak, zer nolako etxebizitzak dira eta ze baldintza bete behar dituzte gazteek bertan egon ahal izateko? Hain zuzen ere, oraintxe komentatu dudana, baldintza horiek izan behar dute, zure diru sarrerak 3.000 eta 53.000 euro artean egotea, 36 urtetik berakoentzat izango dira, eta zer nolako etxebizitzak dira? Alojamentuak dira. Normalean logela bat edo bi gehienez, uste dute logela bat daukatela. Kasu honetan, uste dut 12 alojamendu etxebizitza izango direla, eta gero etxebideren zerrendan edo etxebideren erregistroan daudenen arabera errepartitu egiten dira, ez? Baina, klaro, nik uste horren abantaila dela, gehienez 5 urte egongo direla, eta horiek pasata, beste batzuk pasako direla, ez? Eta, nahiko genduke gehiago egin, baina horretarako udalek ere lagatu egin behar digute halako partzelak edo dagoeneko eraikita dauden ekipamentuak. Guk eraberritu, adibidez duela gutxi Azpeitin egin genuen komentu zar baten, komentu hori zarberritu eta 53 zuzkidura bizitoki egin genituen, ez? Baina Ibarren ere badaukago asmoa adibidez, fabrika zar baten egitea, ez? Horrelako eraikin zarrak zarberritzea eta gazteentzat bizitokietan bihurtzea uste dugu politika interesgarri bat izan daitekela. Arrasaten hortan ari gera, Arrasaten ere duela beste hainbat etxebizitza egin izan ditugu. Historikoki 500 baino etxebizitza gehiago egin izan ditugu Arrasaten etxebizitza publikoak, eta hor badago Jaurlaritzaren inbertsio potolo bat, ez? Eta gero bestetik esan nahiko nuke, Jaurlaritzaren ikuspegitik guk planifikatzen dugunean eskaria aztertu egiten dugu eskualde oso baten, eta eskualde oso horri erantzuna emateko
planifikatzen ditugula eta diseinatzen ditugula eskaintzak eta promozioak. Alegia, nik badakit jende gehienak bere herrian bizi nahi duela, eta nik uste dut hori bidezkoa dela eta zilegi dela, baina guk etxebizitzak planifikatzen ditugunean, planifikatzen ditugu eskualde ikuspegitik begiratuta, ez? Arrasaten dauden, 12 zuzkidura bizitoki horiek, noizko egongo dira, erabilgarri, bizitzera joateko moduan? Uste dugu udarara begira gai izango gerala horiek entregatzen, eta nik espero dut alkatearekin adostea, udaberrian bertan zuzkidura bizitoki horiek aurkeztu alizatea, bisitatu alizatea, eta udarara begira nik uste dut entregatzeko gai izango gerala. Eta Arrasaten bertan, edo Debagoieneko beste herriren batean, badago halako antzerako beste promozioren bat aurre ikusita, edo beste nolabaiteko babestutako etxebizitzarik? Nik dakidala ez, baina horretan guk udalei eskatzen dieguna da lurzoruak lagatzea, ez? Karo, guk daukagun aurrekontuarekin lurzoruak erosten hasi beharko bagina etxebizitzak egiteko, ezpada etorkizuneko reserva bat egiteko, iruditzen zaigu gure aurrekontua asko murriztuko litzatekeela, ez? Orduan, gaur egun bai Bilbon, bai Gasteizen, bai Irunen, eta bai Zarautzen, eta bai beste hainbeste udalerrietan dauzkagun hitzarmenen arabera, udalerriek lagatu egiten digute dohainik lurzorua, eta gainera eskatzen dieguna da, zergen aldetik ere, eraikuntza zerga ez aplikatzea, ze azken batean etxebizitza publikoak eta babestuak egiten ari geralako, ez? Orduan, baldintza horiekin udalerriek, eta kasu honetan Debagoienako udalerriek nahi izango balute etxebizitza gehiago egin, eta jakin badakit adibidez Arrasatek tensionamenduaren irudi hori kudeatzen ari dela eta eskatzeko asmoa duela, tensionamendu hori egon baldin badago, guk behar duguna da, udalerriek lagatzea lurzorua guk eraiki ahal izateko. Eta gaina lurzoru hori finalista izatea. Zer esan nahi du horrek? Hirigintzaren ikuspegitik begiratuta, tramitazio guztiak eginda egotea. Hori da normalean etxebizitzak eraikitzeko denbora gehien eskatzen duena, tramitazio urbanistiko guztiak, eta hori udalen baitan egoten da normalean, udalen baitan dago berez, hori guztia konponduta egotea, Jaurlaritzari lurzoru finalista horiek eskaini eta Jaurlaritzak etxebizitzak eraiki ahal izateko. Guk erabateko prestutasuna daukagu, udalerriekin adostasunetara eta akordioetara iristeko prestutasun eta asmo guztia daukagu, behar duguna da lurzorua. Tira, eta aipatu dituzu, etxebizitzekin lotutako, aurre ikusten diren berritasun batzu, ez da, apurka-apurka ere ikusten ari garenak, bai izan tamaina ezberdinetakoak, txikiagoak gehiago egitea tartean, edo belaunaldien arteko co-housing eta co-living ereduak. Gizartea prest ikusten duzu, eredu berri horietarako jauzia emateko? Begira, hemen zintzuki esan da, badaude datu askok, agerian uzten dutenak, hiritarren gehienak bere etxebizitza jabetza moduan izatean nahiago dutenak. Hori horrela da. Gertatzen dena da, beharrak ikusita eta errentaren limitazioak ikusita eta etxebizitza eskaintza urria ikusita, konprobatuta, jendeak gero eta gehiago hartzen duela alokairuaren edo kolibinaren edo kooperatiben ereduak onartzen dituela. Baina ez berez nahiago dituelako, baizik eta segurazki beste erremediorik gelditzen ez zaiolako, ez? Ez dakit zenbateraino hori berri hona dan ala ez, baina tira guk behar duguna da, edo gure agindua edo gure bete beharra Jaurlaritza bezala, departamentu bezala izan beharko litzateke azkenean jendeari konponbide bat ematea, ez? Konponbide bat ematea eta etxebizitza nahikoak egitea berdin dio zein modutan, zein eredutan jendeak bere bizitza, bere proiektu vitala garatu dezan, ez? Eta horretan gabiltza eta horregatik sustatzen ari gera beste eredu batzuk, zuk aipatu dituzun eredu horiek ere. Kooperatiba moduan, hain eredugarria eta halako kooperatiba eredua hemen Arrasaten baitzeitea, sustraiak dauzkan eredu bada,
Etxe bizitzaren arloan hori ere egin leike, Donostian ari gera kooperatiba batekin elkarlanean etxe bizitza publikoak egiten, beste esperientziarik ez dugu eduki, baina esperientzia hori sustatzea gustatuko litzaiguke, ari gera horrelako ereduak bultzatzen ere. Aipatu duzu ez da, naiz eta jendeak datuek dioten nahiago duela etxea jabetzan izan, gero eta gehiago direla, ez da, alokairuaren aldeko autu egiten dutenak, hala erakusten dute datuek, naiz eta prezioak ez diren eskuragarriak askotan, eta ez dagoen sarritan eskariari erantzuteko ere behar besteko eskaintzarik. Zentzu horretan lagundu dezake etxe bizitza hutsei ezarritako kanonak, etxe bizitza hutsen parke hori mobilizatzen? Asko aipatzen dira etxe bizitza hutsak, eta nik uste dut hortan ere jabetuta gaudela gizarte bezala ez dela justoa, ez dela justoa halako tensionamendu maila altuarekin etxe bizitza hutsak izaten jarraitzea. Baina hori esan da, onartu beharko genduke datuak ikusita, Euskal Autonomia Erkidegoa dela momentu honetan etxe bizitza hutsa tasa txikiena duena. Horrek ez du esan nahi horren aurka borrokatzen jarraitu behar ez degunik, ahalik eta gutxiena izatea nahi dugulako, eta horregatik hainbat neurri dauzkagu. Nagusienetariko bat leheno aipatu dudana da. Bizigune programa alokabidek kudeatzen duena, eta bizigune programa horren baitan jabeari erreztasun guztiak eta berma guztiak eskatzen zaizkio, beldurrik eduki ez dezan bere etxe bizitza alokairuan jartzeko. Zergatik, intermediazio lana gobernuak egiten duelako. Gobernuak ordainduko dio jabe horri hilero errenta, eta gobernuak bermatuko dio jabe horri etxe bizitza behar bezala berreskuratuko duela behin alokairuzko kontratua bukatzen denean. Egia da, jabe horrek kobratuko duen errenta ez dela merkatu librean kobratu dezakena, baino aldi berean beste berma bat lortuko duela. Momentu honetan horrelako programei esker, gure etxe bizitza hutsen tasa oso txikia da. Gaur egun 53.000 etxe bizitza huts dauzkagu Euskal Autonomia Erkidegoan, baina bakarrik 25.000 egongo lirateke benetan eskaria dagoen lekuetan. Eta hori da importantea. Guk jakin behar duguna da horietako zenbat dauden eskaria dauden lekuetan. 25.000 daude. Eta 25.000 horietatik ia erdiak erreforma importanteak beharko lituzke merkaturatzeko. Edo nola ere, behin erakunde publikoek, bai bizigune bitartez, bai fiskalidadearen bitartez, gogora ekarri beharko genuke baita ere, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako ogasunek fiskalidadearen ikuspegitik begiratuta erreztasun handiak ematen dizkietela jabeei bere etxe bizitzak merkatuan jartzeko. Hori guztiek kontutan hartuta, jabeek oraindik ere ez baldin badute bere etxe bizitza hori merkatuan jartzen, orduan nik ulergarria ikusiko nuke udalek kanon hori, etxe bizitza hutsaren kanona aplikatzea. Ez da justua erakunde publikoek ahalegin guztia egitea jabe horri konbentzitzeko bere etxe bizitza merkatuan jartzeko eta etxe bizitza hori oraindik ere hutsik mantentzea. Horregatik kanonan ikusten justua dela, baina kanon hori udalek jarri behar dute. Guk dagoeneko 2015ko etxe bizitza legearen poderioz dekretu bat aprobatu gendun, dekretu horrek erregulatu egiten du nola aplikatu leiken etxe bizitza hutsaren kanona, eta orain udalerrien eskutan dago kanon hori aplikatzea ala ez. Eta nik behin eta berriro esaten du dana da, gonbitea egiten dia dela udalerriei kanon hori aplikatu dezaten. Zergatik, aurretik, kanon hori aplikatu baino aurretik, ahalegin handia egin dugulako jabe horri erreztasunak ematen bere etxe bizitza eta eskusarik eduki ez dezan bere etxe bizitza hori merkatuan jartzeko. Lurraldeko eskualdeen artean, debagoiena ez da, alokairu prezio altuenak dituen eskualdea, baina bai azken urtean igoerarik handiena jasan duena, 30,18. Eta herriz-herriko egoerari erreparatuz gero, historikoki arrasaten izan dira, alokairurik garestienak eta baita gaur egun ere, 646 eurotan egongo litzateke gaur egun. Hain zuzen ere, aipatu dugu lehen ez da hori dela eta arrasateko udalak ere,
herria gune tentsionatu izendatzeko txostenak egingo dituela. Zeintzu dira horretarako jarraitu beharreko urratsak? Bueno, udalak egin behar dituen txostenak bi dira. Bata, akreditatu, nolait ere erakutsi, legeak aurreikusten duten baldintza batzuk tentsionatu izendatzeko. Zuk frogatu egin behar duzu, zure biztanlegoaren errentaren 130%, biztanlegoak bere errentaren 130% baino gehiago ordaintzen ari dela, pagatzen, erabiltzen ari dela, etxebizitzaren kostuai aurre egiteko. Edo bestela, baita ere frogatu, etxebizitzaren alokairuaren prezioa azkeneko urteetan IPCA baino gehiago hilo dela. Hori frogatu egin behar da. Eta bestetik guk Jaurlaritza moduan eremu tensionatua izendatzeko eskatzen dioguna da txosten bat egitea 3 urteko plangintza batekin. Zergatik, tensionatua egotea ez dalako berri on bat. Tensionatua egotea da onarpen bat. Udalerriaren onarpen bat egundoko arazoa duela etxebizitzaren merkatuarekin eta legeak dioen arabera aplikatu egin ahal izango dira hainbat muga, alokairuen prezioak muga horietatik baino haratago igo ez daitezen. Baino bitartean guk udalerriari eskatzen duguna da plangintza bat egitea, 3 urteko plangintza bat, nun eta azalduko duen zeintzu neurri hartuko dituen hirigintzaren aldetik tensionamendu horri aurre egiteko eta tensionamendu horri ahalik eta epe motzenean desagertu dadin. Eta horretarako guk eskatzen diegu da etxebizitza berriak egitea nola egingo duen, guk prest gaude Jaurlaritza moduan errekursoak baditugu horretarako etxebizitzak eraikitzeko udalerri horretan, kasu honetan Arrasaten, baina horretarako lurzoruak behar ditugu lehen, pixkate azaldu dudana. Orduan, plangintza horretan udalerriak esan beharko luke begira hemen da hemen, prest nago lurzoruak doainik Jaurlaritzari emateko, beste neurri asko ere ikusi behar ditugu txosten horretan. Bata da eraikuntzak egitea, baina hori adibidez etxebizitza hutsaren kanona ia aplikatuko duten, ia konpromezu hori hartzen duten ere isladatua ikusi nahi dugu txosten horretan. Beste neurri bat izan daiteke, gaur egun hutsik dauden lonja komertzialak ia ordenantza berezirik aprobatuko ote duen udalerri horrek lonja horiek etxebizitzetan bihurtzeko, edo etxebizitzetan bihurtzen errasteko. Ze badaude hainbat udalerrik ordenantza oso batere malguak ez direnak eta imposiblea egiten dutenak lonja komertzial horiek, lokal komertzial horiek etxebizitzetan bihurtzea. Uste dut, familiarizatuta gaudela danok, udalerri askotan ikusten dugun arazo badala, lonja komertzial asko gutxik daudenak eta gure buruari askotan galdetzen diogun kontu bada, ez? Eta zergatik ez etxe bizitzetan bihurtu, ez? Horrelako neurriak ere eskertuko genituzke txosten horietan. Behin txosten horiek aprobatzen diranean, guk balidatu egiten dugu, Madrilera bidaltzen dugu izendapen hori, eta ja etxebizitza ministerioak onartu behar du eta boletin ofizialean publikatu eta orduan ja aplikatzen hasten dira alokairuetako muga guzti horiek. Azken galdera. Euskadiko hirigintza eta etxebizitza foroa 2025ean estreinatuko da. Zer izango da, nork parte hartuko du eta zertarako bide emango du? Oso galdera interesgarria da. 2022an Euskadik sinatu zuen etxebizitzaren itun soziala. Bertan 80 eragilek baino gehiagok parte hartu zuten, horre eraikuntza enpresak, sustatzaileak, unibertsitatea, udalak, Euskal udalerriak, eudelek parte hartzen du, Jaurlaritzako hainbat departamentuk ere bai, hirugarren sektorea, kooperatibak. Ordan guzti horiek bertan sinatu zuten, itun hori sinatu zuten guzti horiek zer adostu zuten? Adostu zuten 2026erako epe horretan zeintzu helburu handi bete beharko lituzken erkidegoak etxebizitzaren arazoari nolait ere aurre egiteko. 50.000 alokairuzko etxebizitza publiko izatea, gure eraberritze, gure etxebizitza zaharren kontutan izan behar dugu, gure etxebizitza
parkea Europako hegoaldeko zaharrenetariko bat dela, eta eraberritze eskari handi bat duela batez ere erreforma energetikoak egitea, baita irisgarritasuna hobetzeko ere bai. Orduan, hainbat helburu daude hor hartuta. Zer egiten dugu orain? Itun horretatik eratortzen den konpromezu bat baita ere betetzea, alegia foro batean bihurtzea edo foro bat antolatzea. Foro horretan, urtarrilaren 22an hasiko gera lanean foro horretan Bilbon, lan mailak egongo dira. Eta lan maila horietan egingo duguna da, aztertu zeintzu erreformak egin behar ditugun egoera honi aurre egiteko edo egoera hau iraultzeko. Besteak beste lurzoruaren legea, besteak beste kolaborazio publiko-pribatua nola sustatu ahalik eta inbertsio pribatu handiena egon dadin baita etxebizitza babestuak egin ahal izateko. Baita eraikuntza sektorearen industrializazio prozesua. Hor badago oso prozesu interesgarri bat, eraikuntza sektorea bizitzen ari dena, industrializazioa alegia, eta da, etxe bizitza gero eta azkarrago egiteko aukera bat, gero eta merkeago egiteko aukera bat, eta gero eta errekurso gutxiagorekin eta inpaktu ingurumenaren ikuspegitik begiratuta inpaktu gutxienarekin egitea. Industrializazio horrek etekin asko, etekin sozial, ekonomiko eta ingurumeneko etekin interesgarriak ekarriko dizkigu, baina horretarako foroan estrategia bat finkatu behar dugu herri gisa. Ordan, horiek dira adibide batzuk, baina foro horretan beharraina gai jorratuko ditugu, modu partekatuan eta gobernantza kolaboratibo baten eredupean aurrera egin dezagun politika publikoetan. Denis Itxaso, eskertuta dago, bisita? Eskerrik asko zuei. Ondo izan. Bai.